Kaixo, kaixo, zer moduz zaudete? Ongi etorri internet erabiltzeko beste tutorial honetara. Mikel eta Jon gara, eta kasu honetan nabigatzailean pasahitzen biltegiratzea azalduko dizuegu. Seguraski, askotan interneten nabigatzen zeundetela sesio berri bat ireki duzue Facebook, Twitterren, eta nabigatzaileak horrelako mezutxo bat atera dizue. Gorde nahi duzu pasahitz hau webgune honetarako? Gorde hori emanez gero ez duzu pasahitz hori berriz gogoratu beharko, nabigatzaileak egingo du zure partez, eta ez duzu berriz pasahitza idazten denbora galduko. Baina, nola egiten du hori gure nabigatzaileak? Gure kasuan Google Chrome erabiltzen dugu. Ikonotxo hori ezagutzen duzu, ezta? Aurrekoan, gorderi emanez gero, pakete baten moduan gure pasahitza Googleen etxe baten moduko nonbaitera eramango du. Eta han gordeko du. Noizbait behar baduzu pasahitza, berak hortik jasoko du. Orain pasahitza gordeta duzula, jakin beharko duzu nora joan pasahitz guztiak ikusteko, ezta? Ea ba. Lehenik eta behin, sartu zaitez Google Chromen. Bigarrenik, sartu hemen agertzen den testu lerro hori nabigatzailearen goiko barran, hitzez hitz, eta intro sakatu. Eta hemen daude nabigatzaileari gogoratzeko eskatu dizkiezun pasahitzak, erabiltzaile izenekin. Gainera, jakin eskuineko aldean ateratzen den begi ikonotxo horretan klikatuta, pasahitz hori esplizituki ikusteko aukera izango duzula. Beraz kontuz, horrek esan nahi du norbaitek zure ordenadorea sartzen bada, ikus ditzakela pasahitz zerrenda hori. Hori dela eta, hemen dugu pasahitz seguruen errezeta. Hartu itzazu boligrafoa, orri bat, karpeta bat eta pasahitza zaila. Idatzi orrian pasahitza, sartu karpetan eta etxean gorde leku seguru batean. Pasahitza idazteko, mesedez, ez idatzi AAAA, 134, zure izena edo pasahitza bezalako hitzak. Horien ordez, saiatu letra handia eta xehea, zenbakiak eta letrak desberdinak erabiltzen. Eta hau esan da guztia. Hurrengo batera arte.